Hamabost zauri, Karmele Jaio. Fotogramak. Ohe gainean etzanda aurkitu zituen. Emakumearen titibiluziaren gainean atzeman zituen bere senarraren eskua eta haren urrezko eraztunaren distira. Isarak emakumearen gorputz zuriaren erdia estaltzen zuen, gerritik beherakoa. Oinak ez, hauek kanpoan zituen, gorriz pintutako azazkalak erakusten. Bere ohe gainean aurkitu zituen, bata besteari eskutuko altxorrak eskaintzen, eta ez zitzaion Milari begietatik negar malkorik atera. Ez zitzaion eztarritik garrasirik atera. Ez zuen bere barnean senarrari zaplasteko bat emateko gogorik sentitu. Geldirik geratu zen, begira. Irudiak grabatu baino ez zuen egin, emakumearen oinak, izaretatik aterata, gorriz pintatutako azazkalak erakusten, emakumearen adats luze eta beltzarana solte, almadoaren gainean, eta senarraren ilea, emakumearen eskuek arrotua. Gabonetan, oparitu zizkion galtzontziloak soinean senarrak eta bere amak oparitutako urrezko katea lepotik zintzilik. Eta bere esku lisuna berarena ez zen titi punta bat laztantzen. Ez zuen garrasirik egin, ez zuen negarrik egin. Begiratu baino ez zuen egin, eta ihes ondoren. Korrika atera zen etxetik, nora ezean, haginak estututa eta bihotza zalapartaka. Negarrik ezin eginik, bere buruan grabatutako azazkal gorriko oinen irudiak ez baitzion negarrari ateratzen uzten. Senarrak amaren etxera eta bulegora egingo zizkion deiei ez erantzutea erabaki zuen oraindik irudi gordinen menpe zegoela. Haserrea aurkitu nahian zebilen baina zabelaldean zauria baino ez zuen sentitzen. Amorrazioa noiz helduko zain zegoen baina zamatik ezin igarota zeukan harri bat baino ez zuen nabaritzen, hutsunea. Bulegoan, senarraren eskulizuna eta emakumearen azazkal gorriak ikusi zituen behin eta berriz kontabilitate horrien gainean, ordenagailuaren pantailan. Patriren ahotsa amets gaiztotik atera zuen arte. Bulegoko kidea ostiraleko afarirako izena eman al zuen galdezka zeukan. Egiazko mundura salto eginez afarirako gogo handirik ez zuela erantzun zion. Nolatan edo halako zerbaitek ezateko aurpegia jarri zuen Patrik, baina telefonoaren deiak ez zion galdera egiteko aukerarik eman. 134 luzapenaren argi gorria piztuta zegoen, Milaren zenbakia. Silbor inguruan norbaitek fosforoa zabaldu eta gero piztu izan balio bezala, zabelean zugarraren berotasuna sentitu zuen Milak, telefonoaren bestaldetik senarraren ahotsa entzun zuenean. Ahots dardarti eta gezurrezkoa. Honek piztu zion azkenik haserrea, espero zuen amorrazioa. Malko bat atera zitzaion orduan eskuineko begitik, eta beste bat ondoren ezkerrekotik. Telefonoa eskegi eta komunera abiatu zen korrika, Patri bere atzetik. Komuneko lababoan ezeri eta ez zion Patriri galdera bakarra ere egiten utzi. Ostiraleko afarira Bilboko bulegoko kideak ere joango ziren galdetu zion. Patrik, harrituta, baiezkoa egin zion buruaz eta egoera hartan zein galdera egin behar zen pentsatzen zegoela.
Milak komunetik atera zen korrika. Afari osoa igaro zuen Bilbotik etorritako gizonezko beltzaranari begira. Aurreko afari batean ezagutu zuen. Mila ezeritako lekutik urrunegi zegoen berba egin ahal izateko, beraz begiek egin zuten zubi lana. Lehengo ardo tragoaren mingostasunak txistuz bete zion ahoa, eta gizonezkoaren ahoak antzeko ezetasuna izango zuela pentsatu zuen hura, ere ardoa edaten ikusi zuenean. Gizonezkoaren hatz luzeek kristalezko kopa laztantzen zuten alboan zuen lankidearekin hitz egin eta barre egiten zuen bitartean. Alkandorako mauka ukandoraino altzatu zuenean begi biztan utzi zuen bezaurre sendoa, kirolari baten itxurakoa. Eta bularraren sendotasuna imaginatu zuen haren hasiera iletsuari antzeman ondoren. Kamera baten aurrean balego bezala hasi zen mugitzen gizonezkoa, Milaren begien arreta guztiz berenagatua zuela ohartu zenean. Barre ere indar gehiagorekin egiten hasi zen, eta alboan zuen lankideari esaten zizkion guztiak gehiegizko keinuekin laguntzen. Afaria bukatu eta sartu ziren lehengo tabernan bata bestearen alboan egokitu ziren. Naturaren legeren batek horrela agindu izan balie bezala. Bilbora lo egitera bueltatu behar zuen galdetu zion Milak. Ezetz, gela bat hartua zuela hotelean. Hobe, bai, hobe, ez du merezi kotzea hartzea. Ez zioten elkarri askoz gauza gehiagorik esan, ez behintzat gogoratzeko moduko ezer. Tragoak hartu eta goizeko ordubiak jo orduko hotel bateko 209 gelarako bidea hartu zuten. Poliki-poliki biluztu ziren. Gizonezkoaren esku luzeek Milaren alkondara ireki zuten haren titip punta gogortuak agerian utziz. Bere senarraren eskuak baino luzeagoak zirela pentsatu zuen. Milak gerrikoak kendu eta praketako botoiak ireki zizkion. Gizonezkoaren espaindardartiek Milarenak bilatu zituzten une oro. Bere senarrarenak baino espain mamitsuagoak zituen eta musukatzeko teknika ezberdina. Mugimenduen erritmoa bizkortzen hasi zen eta gizonezkoak presaz kendu zuen alkondara. Milak imaginatutako bularra zuen. Bien bularrak elkartu zirenean katu baten negarra entzun zen leihotik, hoteleko patio ilunetik. Gizonezkoak ez zuen erretzen larruntan egin ondoren, bere senarrak egiten zuen bezala. Keak zabaiarekin bat egitea nahi izango balu bezala. Indarrez bota zuen gorantz Milak, ohe gainean etzanda zegoela. Halako batean, hautsontzia lurrean usteko mugitu zenean, oinak atera zitzaizkion izara artetik. Eta une horretan, bere senarra gelara sartzen imaginatu zuen. Alboan zuen gizonezkoak zabel biluzia laztantzen zion bitartean. Larri, zabelean zuen eskua gainetik kendu zuen orduan eta gelan barrena arropak bilatzen hasi zen. Ohean utzitako gizonezkoaren harridura piztuz. Barkatu, baina alde egin behar zuela esan zion, eta kopetan eman zion musua, bere ama izango balitz bezala. Astelehenean 134 luzapenea zuen telefonoa esku artean hartu eta senarraren bulegoko zenbakia markatu zuen. Arratsalderako etxean zeunden biak. Elkar ikusi gabe
Igarotako egunetan beste norbaitekin egon al zen galdetu zion senarrak biak ohean etzanda zigarro bat erretzen zeudela. Ezetz erantzun zion Milak, eta belarri alboan senarraren azperena sentitu ondoren, oinak izara artetik atera, burua altxatu eta gorri koloreko azazkalei begira geratu zen.